Amarrean pumpa. Atera du Goiko. Anborindegi. Hartzeko moduko ikusi du, baina ez du asmatu. Bat eta David, pardon, excuse-moi. Allez, sorti du mur, là. Marque à tout. Allez, yo. Borratx errepika. Bai, sartzeko pelotik dau. Horrei ezitza pasetan laga. Garbia zuen. Allez, poulet, allez. Hor sartu da. Sale, bene. Atzera, Goiko. Etxeto. À toi. Allez. Sino. Minbiel. Voy. Goiko sartu da. Joue, la chaille. Mucho. Buscale, Iñaki. Lasai agindu dio. Pásale, tranquilo. Sino. Gora joan zaio Minbieli. Bi eta Vamos. Venga, háblame. Bai, hemen alturi emotetzasun nien eta bat gurutzatzen bazu peloti. Horra gora erretz guten da. Askotan da frontoi bat beti altzeu izuner. Ondixei izenera beti sakatu biotzazuk gehitxua pelotiain. Eta pixkate norabide apur bat gurutzatzen zuen momentuen errez guten da horra gora. Luzegi. Omaiarraren bigarren sake. Gaurko pilotarietan Goiko handia dugu Iñaki. Guzkoar bakarra, beste irurak, lapurtarra dira. Ongi ezagutzen du. Bai, horrek alkarren barri. Ondo dakixe, askotan jokatu dabe alkarre kontra, alkarreaz bai. Eta beti alkarreaz dana dakixe. Zelan jokatu bidaben alkarrei, alkarreaz dana. Uste hote, okerrezpan abil David, ez da lapurtarra da, Xena partarra da? Diarnoarra da. Bai. Arrazo izango duzu gainera, bai? Bai. Bai! Hori ere gora joan zaio ba. Voy a meter adentro. Seguimos así, muy bien. Venga, Iñaki. Ahí, David, dale. Hiru eta ustoaz eta hirurek urdinek galdutako pilotak izan dira. Lehen da bizikoa sartzeko sakean utsegin du Tamborindegik eta ondorengo biak ezker orman gora joan zaizkio Davidi. Ongi gurutzatua motzean. Atzera Minbiela. ¡Ahí voy! ¡Bien! Ah, perdón. Disculpa, no. Disculpa. Perdón, Iñaki. Hunt. Nikolas Etxetok galdua. Perdón, Iñaki. Bai, hasieri apur bat hotza partiduak. Bai, lau galdutako lau pilotarekin hasi dira. Mejor. Tengo que tener Gaur confianza. diru eben nahiko hotza da, nahitxe frontoi epetetagon temperatura hotza dugu, eta bi igual pixkat kostau bai ez, partiduen sartzi, apurtxuak gehitxua. Baliteke. Putain, allez, oh. Lâche, David. Tu veux garder la leur comme elle a chauffé peut-être ou pas? Oh, mais elle est pas si vive. Celle-là, elle est vive, non? Qu'est-ce que t'en penses? Elkarrekin solasean Jon eta David ze pilota atera. Alors? Regarde. Ouais. Qu'est-ce que t'en penses? Plutôt la dernière, hein, celle-là. Ok. Yo, Jack. Honi, bai, izatagona lau pelotari sei guztetako nahiko pelote horako... 108! Jokatzen dizena pelotari sei bai Davida Etxeto atzetik, eta Jon bera de pelote guen guztora bitzen da. Nik uste dute, pixka partidu hortzen saiatuko dizela bikote bisek, ez? Tambur
Jo. Ersi kendua. C'est à toi. Allez, ma poule. Minbiel. Zera arro. Bien. Goiko sartu da. Bederatzi terditik. Allez, encore, tu l'as. Allez. Buscale. Silo. Encore, joue. C'est bien, David. Minbiel. Oui. C'est à toi, fais l'effort. Honi eman egin behar zaio, Bai. Silo, aire. Mucho. Pilota zaila sartu du. Goiko. Erremitera heldu ezin da biltza denak ere. Tamborindegi. Ici. Allez. Ongi joan. Commentez. Toi. Minbiel. Era pilota gara. Eutsi etxe Encore, du. Encore, David. Allez, chérie. Eskanaka nagusitzen David. Bai. Ongi joan. Pilota honeaz, atzelarixe bat amarrien egoti da, bestia amairuen egoti, diferentzia handixe da eta abantaia handixe da hor, oin David lekutik jokatzen ibiltzi. Eta hor beti aurkariaren bizkarra ikusiz jokatzen nazkatu da, pixka bat arrotu eta parean jartzeko ahalegin egin duenean gora joan zaio. Perdón. Hori da, bai, holan, pelotie baju dauenin, pazientzia asko bizu ez, buruk hor atzien dauenin, pelotarexi atzien dauenin, zoko esasumo, lepuen moten, zentzazio hori da, kauen, amendik urtenen diot, hau ez da nire leku bera, onbi dago hor, eta ni anaurrin, eta askotan buru hori, baino pazientzia gisa jokatu diozu, eutzi eta aukeraku daukezunin, aprobetxau, baina ez, eta bengun Nikolasek aurrera juteko bakitxua sakatutza eta gora jugako. Ja. Tamborindegi. David. Achou. Acha y a toi. Allez, putain. Orain berriz kontroli gabeko. Errebeska da Minbielena. Demasiado pequeño. Venga, vamos. Tranquilo, Vamos, Iñaki, venga. Ven adentro, ¡Buah! Es el patatco. Venga, Gau eta vamos. bi. Ez da ondo gatu pelotie, zaskixen bueltak eukideu, Granot, joe. eta zakatutza momentuen gora jugako. Hemen txelzue, Allez. pilotari efektoa aldu arazten ez pasaio saskiaren barruan Allez, yo. kontroli gabe. Alde egiten du bere nahi duen lekura oso gora joan zaioan. A los dos, ¿eh? Sí. Sí. Amabi terditik. ¡Ay, aire! Goiko sartu da. Allez, joue. Allez. Eutsi Davide. Buscale, Iñaki. Aire, lasai. Oh. Silo. Todo, corta, corta. Mozteko agindu dio, baina atzera jo du etxe. Voy. Bien. C'est à toi, mon poulet, c'est à toi. Allez. Jet. Voy. Voy. Goiko. Allez, à toi. Mucho. Ven. Voy. Encore, chérie. Allez. Ven, Jet. Venga, ahí. Venga. Encore. Zelariak elkarri bizkarra erakutsi nahi di. Bai, lana egogotik etxen da biz, bai, bai. Encore, joue dans la place. Bien, mon poulet, allez. Bakoitzean ahalegin handia eskatzen du Aire. pilotak. Coño. Orain honetan, Sale, Goikoren sale. utxa. Va a pagar, Iñaki, Uztaia jo eta kanpora. Vamos. 3 eta 4. Beno, hasiera hotza izan du partidak, oraindik egindagorik ez dugu izan. Denak galdutakoak. Bai,
pixka gogortzen doi partidu bai, pelote hori bokatzen da biz bai bat eta besti, zagotemon gustora ibiltzen dizen pelotari xedi laurek pelote huen, eta ikusitxe gaina pelotie nahiko bajue dauela, girue bai hotza, temperaturi hotza igarritzen da, beste egun bat baino hotz gehiago itzen da bela, orduan horrek kontesto horretanak eraitzetze, mota honetako partidu de jutie. Ja. Sartu da Iñaki, baina kanpora alde egin dio. Está bien, Iñaki, vamos. Baina aurrean sartuta aukera garbia izan du, baina ezker hormari gehiegizko indarra eman eta kanpora joan zaio. Ados jaun Andreok, ados. Jokoz eta oroz. Venga. Hemen duzue. Ezker horma gehiegi errapatu. Bai, ondo sartu da, pelotiek ondo gatu da bela, baina kalkulo matematiko gazte izen zehatza ez. Buscale otra vez. Ezker pare eta lartxu gozatu eta kanpora joago. Tamborren sakea. Jo. Luzei. Estación. Barkat. Venga. Vamos. Ja. Hostia. Busca. Ondo eragin botea, baina txukun kendutako alere. Atzera etxeto. Jet. Voy. Go. Follow. Bien. Gora! Hostia. Hau ere galdutakoa. Dena galdua orain arte. Bai, eta bai Nikolasek eta bai atzien, Davide Bisek galdutxun epe bai isixetanak izan gora bota dabelako, edo goikotoldora, edo eskerreko parte horretara, eta hori da ez, nahi dabe bestiai bizkarra eman, eta adegindanak itxiden dabiz horretako, eta askotan horrek erroriek hortik etortzen di. Beno, aurretik dira. Tamorindegi eta Minbiel. Lehen biziko aldiz. Etxeto aurrera du eta eskumaz orain. Ongi gurutzatua bikain tambor. ¡Ven! ¡Dentro! Arrura, atzelariak agindu bezala, arki sartu da. Jon. ¡Ven! ¡Dentro otra vez! ¡Dos! Horma bikoa bikain. Lehen da biziko agindua berriz ere barrura izan da, baina azken unean ikusi du barruan preso geratua zela tambor eta etxetok berak agindu dio bi. Eta bueno, erki bukatua, oraingoa bai. Ja, tanto erdia atzelarian. Bai, ezatza azkenago momentun aldatutza ez, ikusi dago eion barrungatze da doila. Normalian hor, beti aurrela ixe zabalera juten saiatzen da, baina barruan gatu da momentuen Nikolasek bi esatza eta Iñakik atzelari kasu inde, ondo, asko arriskau gari, bota da eta tanto. Azken unean emandako agindua izan da, baina garaiz erreakzionatu du Zungaiarra. Ez da gorrexe protestau. Barrura erki engainatu ditu eta tantoa gorrientzat. 6 eta 5, beno, goiko gora inbitanto ederra egin ditu, bata bestearen gibenetik. Poco a poco, Eta hortxe dugu, ez, antza, ala? Ontzat eman dute behintzat, epaileek ez dute norabide aldaketarik eta hotsik eta ere sumatu eta ontzat eman dute eta gainera korrien aldetik ere ez da protestarik. Oso motz! Falta! No pasa nada, venga. Joder, puta. Bi tanto ederren ondoren hanka sartzea. Es el principio, Iñaki. tranquilo, no pasa nada, venga. Raru eda Iñakik Seguimos. motzatati, Normalin ez daki luze eta indartzu atateko pelotarixe da. Geixatan pasa itxen daue motzatati baina oinbuen ez daue ez dut alturaik emon eta labur gatuago.
Ja. Atzera Etxeto, Garroa. Motz geratu da. Eramatearekin konformatu behar dena alde du. Goiko Etxeak. Zirrizta eta tanto. Eman egin dio. Eta ongi gurutzatu gainera. 7-6. Bai, eta tanto erdi baino gehiago behigule zela deixana ez, Nikolasek pelotazo darra ondo arrotute, ondo ajustaute atzeko paretien, atzeko paretien ez daue apenas urten, jonek alda moduen erundau eta Iñakik ondo behitxu eta interdanaz moztute, tanto darra. Goikoren sakea. Amarrean jagia. Hau ere oso motzateratakoa, baina dauko arrastoa gainditu du. Etxeto 11 aterditik. No. Búscale. Chino. Goiko Bila. Hormadikoa ikuskar. Ziztua eman dio. Bai, Edarto, ondo markaute, velocidadiaz, tiruelez kundazarera. Eta hanek badu norbait ondoan, aurrera. Bai, Xabier, Aritz erkiaga daukagu aldamenean, Aritz Gabon. Gabon. Pasadena astelenean, kanpoan gelditu zineten, zer moduz joan da astea, zer moduz zaude? Buelta batzu batez behorri azkenengo tantuari, baina bueno, kirola holanda, batzutan irabazita askotan galdu ditzen da, así que aurrera paso bihar. Dorain kanpoan geldituta Aritz, ze balorazio egiten duzu txapelketaz? Bueno, hasieratik jakin genuen txapelketa gogorra izango dela, bikote gogorra dauzela eta partidoz jonbi dela, eta holan izan da, bigarren jardunaldian bai gule Alex hartu eran bai gule lasaiago jokatu benule, jakin genuen txapelketa gorra eta hori partidu begorra izango zala, baina, bueno, balorazio naiz eta kanpun gelditzu, positibu. Aritz, eta pasaden astelenean esan zen egun, kantxan dugun bikotea Goiko Etxeto finalean ikusten duzula. Bai, da gaur ondo hasiz, Etxeto dominetan da Iñaki hasia errematetan, eta ni pentsatu bera dela hemen partidune joku bat arabida bena, atzien ondo egote, eta txapelketi irabazteko egizan eurek ikustu batez favoritu. Ikusiko dugu, vas a tener Gaur 8 kanpoan geratu ziren. Erkiaga eta Zabala lehen edizioaren irabaziak. Ezin izan zuten, behar zuten emaitzari lortu, eta kanpoan, eta horrek Barandika eta Lekerika sailkatu zituen, Gernikarrak, zango terdi kanpoan zutela egon ziren, baina hor dira. Bai, eta nik usteot era horretan zailkatzi epeure behigut pentsetan zail daukau zailkatzi edo ja esasungo nahin kata erdi kanpun daukau. Eta derrepentien noin barrunga, eurei benipestot animu eta igur presino barik sartuan hori zentzazinoiaz, bai, beste arrisku bat ipintzen da beren gainin ez, eta nik ustetxo ez bai, gaitxe Aritzek esan da modun, Iñaki eta Etxeto igur izenez eta joko erakutzean jokun favorito euki, bai Barandika eta Leke, eta bai izango neban Olaran eta Baskebe bai, oso aurkari gogorrak ikustetsua. Hor Aritzek esan du, horrela da, batzuetan irabazia, askotan galdu egiten da, azkeneko urtebete honetan askotan irabazi eta batzuetan galdu egin du, eta bueno, helenkoan egokitu zen. Hori da, bai. Neuke, esan da benin burure etorri azte ez, hori beste batzuei pasaukoako. Hori beste batzuei esan beharrekoa da. Justo zuri, uste otarre bezizaten dela. Kamutiko humila da, baina datuak eta estatistikak hor daude. Azken urtebete honetan, ia dena irabazi du Erkiagak eta... Baina, ia horretan sartzen da, dengo asteleeneko hori. Beno, Goiko Etxeari kostazaio puska bat tantoak egiten hastea, baina hasi da, bai.
Ba, Iñaki beti zen da, beti zatzen, nahiko diesela dela, partiduen hasieran apur bat soabe hasten da, hotz moduen, berotzen juten da, eta behin berotzen hasten da nin, konfiantza apur bat hasten da benin errematetan eta igerritxako, derrepentine pare bat iru tantotan, buelti emotetza, eta erakutzi da mogun bat tantuk itxen hasten da. Hormabikoa Damborindegik, bikain! Zazpi eta bederatzi. Hauxe izan da. Non. Alors, on essaye. Tarrak. Merci. Aurrelari Lapustarrak. Egin duen lehen da biziko tantoa. Sake arrestoan ikusi duzuen moduan. Aukera polita zuen, eta neurrian. Erki errestoan. Estiremos! Ba, Jon bolantxi da, animetan azten anin, zaki apur bat igul errez ez da izan nahiko ondo gorotzatu daue Iñaki, baina sartu inda eta ondo bota dut. Barruan! Voilà mon poulet, allez! Biel. Sale, ven! Aire! Eso! Allez, Jet, venga, así. Vas-y! C'est très bien! Eutxi. Chino! Davidek. Tú! Aire! Mucho! Erki, erreboteko zulotik. Aire! Goiko bila zijoan, eta espero bezala irten izan balitzaio eta sartu izan balu. Ja, errematerako aukera ederrarekin geratuko zatekeen gainera. Baina, begira zer gertatu den. Ezker horma doi baina ukitu egin du, eta bat ere kontroli gabe, barruan izan da, eta urdinen zatantoa. 8 eta 9. Bai, koska, joda guztu eta... Partida berdintzeko aukera dute. Atzera Iñaki ikain saietxetik. Bada hor gatza. Vamos, Iñaki, tranquilos. Bai. Desorietan eta hanketan eta gerrian eta... Suerte, Anthony. Venga, vamos. Oso gaina dauke postura, oso postura zabalak eta soltiek inderra dauke, hainketan batezbe, zeleko inderra dauke. Beti zen da surflariz eta horrek eta horti dator bai asko. Eta horrek olako era horretako errematik Gernike modoko fronto baten, holan pasetako olako erretze atzerarixe zaietzetik interrasko bida. Aire! Tú, Bien, Goiko! Va chercher! Allez! Erreboteko zulotik, Eutxi! Aire! Chino! Etxeto. Allez! Vas-y! Joue! Erreboterako aukerari gabe geratu dira. Botea barruan, baina gero. Zabala egin du pilotak. Kantoa gorrientzat beraz, 11 eta 8. Aire, markatu, liga. Bai, Davidei jugako era horretan indau tanto bat, eta oin buelti, Bai. Nikolasek erak. Goikoren sakea. Motzean ari da, Bai, estabile. Ez du konfiantzarik eman. Ez. Nik uste dut, bilurre dauke, Jon sakera sartzeko. Nahiko ausarta da Jon sakera sartzen. Eta ez da nahi luzeatan eixa daue. Hainketara eta berai, katxo jartzeko edo. Normalien Iñaki horren aldin luzea ezagutzen gun. Luzea tateko pelotarixi da. Dios! C'est bien, serre-toi, allez! Inbiel! Aurrez etxeto, gazte pilota sartu du. Arriba! Lâche! Barrura Goikok. Pardon. Ven! Tú! Atzera Va ine. chercher, joue! Allez! Ven! Punpagoran ez da sartu azkenean. Ez du argi ikusi. Vas-y, ma poule, allez! Venga,
Etxeto bederatzitik. Ongi Daniel. ¡No puedo! Ahí bien, venga. Aeztarraren errebeskada. Bien, David, bien. Libre ahí todo. Eskuinez, jaitsi. Ez du bat ere asmatu hor. Ez, hau ez, Ez txapa gainean eta ez ezker horma. ez. Eskure botatza. Horma bikoa, Danborrek ez da zabaleratu, barrura bikain. Aukera izan du. Jone, baina horma bikori ez da zabaleratu, errazen du dagoiko pentsa errebesez. Sartu du pilota eta gero zabaletik. Mejor que no paso. Pilotako. Mejor que no paso. Venga, bien. Bai, ez dio, horrein erretzak Iñakiko engatu hemen peloti hori, askotan, bete sonin zabalera doila eta errepentien barrun gartatzen inde, ez da pixkate efektu aldrebesku eruten dago eta ez da erretza izeten, ondo gehatzi pelotie, baina ondo garatu dugu Iñakik eta gartu gota. Eritxukue. Libre. Está dentro. Moztu. Oraingo hobeto moztua, aurreko baino asko hobeto jaitxia. Urruti xamartzegoen minbiel eta ez du heltzerik izan. Ba, ikusi dago, David, zurrin dagoela eta derrasko bota barik, bota dago. Ondanik aurreren katzeko pelotie. Bitxutza, Jonei, ez datza punzabalera, ebatera noie, eta suave bota dago, eta Davidek ezin dut. Batere indarrik gabe. Ongi ikusia. Eta ongi jaurtia. Venga, seguimos, Bai, hori begirakun ikusigune David behitzutzana Jonei horrek zanguratzu da hori begirakuni, hori da parien zaz, ez pasak entzen joengo zaitxuta, así que movidu aurretik. Pues casi no. Tú, Bien. Ahí. Oh. Atrás. Seitik, Danborindegi. Voy. Ah, c'est bien. ¡Fuera! Kanpora bai, Goikok. Bien hablado, Iñaki, vamos. Esan dio, kanpora. Kanporazoak hori eta atzelariak, jaramon egin dio. Ongi mintzatua aitortu dio gero aurrelariari. 14 eta bikote gorria. Gaurko helburu nagusia betetzear. Joko bat irabaztea. Beharrezko dute. Finalerdietan beste multzoko teoria meintzat eta orain arte ikusitakoaren arabera bikoterik hoberena saiesteko, Olaran eta Baskeren aurka jokatu beharrik ez izateko eta hori lortzeko zorian. Eta lortu dute! Danborindegik ezin izan du pilota hori. Saskian errenditu. 15-8 beraz. Lehendabiziko jardunaldian. 2 eta huts irabazi 4 puntu. Bigarrenean 2 eta 1 irabazi 3 puntu. Gaur joko hau irabazirik, ja 8garrena badute. Beasko etxea eta Lopez gainditu dituzte, multzoburu geratuko dira eta horri izango dira finalerdietan eta esan bezala multzoburu sailkaturik aurrera Goikorekin. Iñaki, helburua beteta, seta irabitzi duzue, multzoburu zarete. Bai, bueno, pozik ez, lehenengo postua, baina, bueno, hoendikan partida jokatu berda. Lanien jarraitu berdeu, aurreko astetako akatzak zuzentzeko, eta gure mailaik honen ematia partidu hontan, da berri irabazen du. Aurreko asteta, baina hobeto ulertzen ari zarete elkar. Bai, hori da, ez, objektibo azkenean, ez, klasifikatuta gauden semifinaletako, lehen helburua zen lehen zelkatzea, baina zelkatu baino gehiago zen, bilok ondo konpenetratzea kantxa barruan, eta azkenean gure joko aitea. Eskerrik asko, segin lanean, Iñaki. Gazu bai. Beno, Iñaki Goikoetxea gustura lortutako lehendabiziko puntu honekin. Ordu erdi aurki partida, 161 pilotaka da, bigarren jokoa, bere alaxe ikusi ahal izango dugu, aurrez, zeten alditxo bat. No voy a barrer antes del partido. Antes del fin. Vamos, Iñaki. Ya tenemos este, Seguimos, Venga, sin fallar, vamos.
Buscare, venga, vamos! Lehen da biziko jokoa, Goiko Etxeak eta Etxetok irabazi dute, beraz, argi izagun gauzak, lehen ez dut oso argi utzi. Multzo honetan, lehen da biziko postua, ziur Goiko Etxea eta Etxetorentzat. Multzo honetan, bigarren postua, 7 puntu dituzte eta Beasko Etxea eta Lopezentzat. Beste multzoan berriz, Olaran eta Baske geratu dira lehen da bizi. Eta bigarren postuan, doi sailkatuta Gernikarrak, Barandika eta Lekerika. Beraz, Goiko eta Etxetok beste multzoko bigarrenen kontra jokatuko dute, Gernikarren kontra. Eta Beasko Etxeak eta Lopezek berriz, Olaran eta Baske izango dituzte aurkari. Eta datorren astelenean jokatuko den lehen biziko final aurreko horretan, Olaran eta Baske, Beasko Etxea eta Lopezen kontra izango dira. Eta esti, partido dan ape, ez duek, ez dut ikusten nolan inor nabarmen, bai eukilike favoriton bat edo beste, baina zauten mogun, bai Iñakik eta Etxetok eurek Gernikarren kontra eukitxe sailkatu dizen modun sailkatute, Gerniken jokatute jakinde publikue atzetik egongo dela, partido saia dauke aurretik. ¡No! ¡Está libre! ¡Todo libre! ¡Está afuera! ¡Aye, aye! ¡Ah, Cheto! ¡Venga, Cheto! ¡David! ¡Ay, ay, ay! Bien. Venga. Osta baina barruan izan da, ezkerro libratu du. Vas-y! ¡Ale! Si no, tú! Goiko. ¡Mucho! Gaiminbiel pilota zaila zen hori. Eskuine Zumaiarra. Bien tartera, erki, bigarnean. Vamos, Iñaki, venga! Oso, hor, hainbesteko ahala dauka eta astintzen hasi ezkero hainbesteko distantziak, hainbesteko tartea irekitzen du mutiko honek eta gero mozten duenean ere, eraginkorrakoa da. Hori da, bai, eta hor postura bardinetik aldaketa txiki bat egin da hileketu atzera bota, ormabiko bota, moztu, eta azken baten egon bizarezen itxaitxen pixkatze botako da ben, horre, gonda joan bezkerrezkuma ez dakixela zerringo da ben, ze hain dauko hori boteri eta hori errestasunen mugitzeko peloti, Sabia, Iñaki! Gero pilotaleku handi hauetan, oraindik eta zailagoak izaten dira. Lan horiek. Beno, kanborri kanpora joan zaio. Ezkerrorman. Ezkerrorman jo eta kanporako bidea hartu du pilotak. Lehen Iñakik indaren bardin eitxa junda, atzin lagata, baina hori jokabix ez da ondo batu dizu ez da erretza botati eta horre erakusten dago zein gatxadan hori botati eta lehen Iñakik zelak ondo bota da ben, da joaneri kanpora. Iñaki Osagoiko Etxea. Behar bezala gurutzatu atzera tamborre. Kongi Etxeto. Etxeto kantutakoa izan dau. Bat eta iru. Josh! Bai, horrek pelotetan eskerparetien doienin askotan pelotien laguntzeko eskerparetien katiatute mogun gatzatu pixkaz ez dira katiatute gatzen moduzun zistan txurru ustein da ezra utzen dut kanpora, ez da arrezaizen hor geratzia. ¡Lanillos! ¡Vamos, viva! Urdine pilota kantxan. ¡Venga, buscaré! ¡Vamos! Ja. Gora joan zaio Etxetori. Shit.
arrotu du, azze txapa hotxo atera duen pilota horrek. Bai, nahi izan dago arrotu, baina... Dudan, pas de faute. Perdón. Kurmuturrien jodau da, txapa... Sin fallar, puta, Jus. Irritan ere eskatu dio barkamena. Topera jogatzen dago, Nikolase beti igarritxago kantxan, nerviosu da, beti zozer faion bat etxen da denin, aurrela isai parkatu izazun, bos bider eskatuko da, geldik egon ezin igertako, beti zabalako. Goiko gutxe egindako aurrengo hau. Venga, no pasa nada. Vamos. Tranquilo, no pasa nada aquí. Venga. Hacemos venga. Ja. Tamborren sakea. Bien. Erreboterako utzi behar izan dute, barrura. Ez du sartzerik izan, Zumaiarrak. Tamborindegi. Sartu da Iñaki, atzera errebesez. Eskumaz, eutxi Minbielek. Eta ezker Orman ongi sartu. Iaso, Davide. Goiko. Azpitik eskuinez astindu. Ongi etorri zaio Minbieli eta erki atzeratu du arro. Ezin. Kumpalaster sartzeko alegina egin du Tamborindegik, ez du pilotarik ukitu ere egin eta pilota gainetik pasatu zaio Minbieli. 4-3. Bai, aurreko partien jauziako jonei eta Davidei buruz gai. Geixa, mondaue, eskumiaz botateko peloti zen dela, errebesaz baino, hauzi modu ninda, ez da normalien errebesa hori baino zuzen da juten dane peloti da, baina hauzi modu ninda eta bote hanbixen dut. Puta, Jus! Dudankom! Ikusten zitzaion ara joateko arriskua. Eta bai joan ere. Launa, lehendabiziko jokoan ere galtzaile hasi dira. Igarri honetan, gauza bera. Eta pelota mordo bota bai Nikolasek eta Davidek gora, ez? Goiko toldora edo horra gora markinatxu bat jundi bai. Ja. Venga, Passion. Go. Allez, Katu. Vamos, Iñaki, perdón. Vamos. Launa. Venga. Sake luzegiaren ondoren bigarrena du Jon Tamborindegi. Ja. Atzera Iñaki buruz gain pasa eta egiten dituen denetan zailak Venga, vamos a seguir. Algo de más ufes. Venga, vamos. Venga, Iñaki da, guztuletarixe, Gernik egen motetxune lekuek eta espazio danak hobetuen aprobetxetun da bena, ez? Badaki, bai, holan hartute zaietzetik atzera bota, eskumiaz txitxakera, atzelarixe aurrera doiela soa gainetik pasau eta oso ondo aprobetxetun dago, fonto honek emotetu zen lekuek eta horrela ikusten dau, zelako habilidadia dauken. Sígueme. Busca. Yo, tú, tírale. Goiko. Txapa gainekoa eta gorrien 6. tantoa. 6-4. Venga. Goikoren sakea.
Venga, aguanta ahí. Txia! Tamborindegi, zazpiterditik errebese ezatzera. Ietxeto, Tambo. Hostia! Bai! Zola! Barrura. A fondo! Zuztu asmatu erremate horrekin atzerakoiko. Ietxeto. Aire! Goiko. Haze pilota sartu duen. Aire agindu dio aurkariak, baina zaila zen honetan. Ia pasatutako pilota. Atzera Goiko, geraman hori ere. Palaster sartzeko berandu xamartzuen, baina sartu eta gainera sarean. Bikain. Beharra. Benetan beharra, bai. Bizi atzean behartu. Perdón. Gero. Tengo que levantar un poquito más. Tengo que levantar un poquito más. Bien, vamos ahí. Tampoco ez du asmatu. Uno más, Iñaki, eskuinez astindu. Hemen haze pilota sartu duen. Eta azkenik, ez zuen, errazak Palaster sartzeko goitxamarrean zuen. Bai, zai, jarriako, jauzin da pelotie, da gaina oso goixin hartu dugu, eta ez bakarri sartu, gero parebiko da ratzetik. Luzegi. Bigarren pasadu. Beste biditu. Hamburrek. Aigo. Sake laburregi bat ere bai, Goiko. Venga, Iñaki. Iñaki Goiko etxea. Mucho. Echito. Si no... Voy. Pues si no, bien. Bien. Aire! Goiko. Hormabikoa. Abiatu da, baina... Vamos! Tamboren hankak baino harinago joan da Goiko pilotako pilotaka da. Está ahí un poco mojado. Hori jonek hanka bizkorra dukezela, baina velozia dana zenmonta da ez daukiden porreik. Eta 15 egin da, 3 galduek, Iñaki. 8-4 eta Ana Goitia du orain ondoan Ane burua mendiaraze. Bai, Xabier Retxionetako gure lankidea den Ana Goitia gurekin dugu. Gabon, Ana? Gabon. Zer modu zaude? Oso ondo. Estreinekoz Gernikan, ez da? Lehenengo bidar natorri. Ambientia itzala. Oso ondo, oso. Zakizuela nena zenarino etorri, baina beti ezin orduak haitxik eta ondo. Eta favorito bat ere baduzu, ez da? Bai. Goiko asko gustatzen jat. Bai. Gaina aspalditxik ezagutzen dut eta dudabarik bera da nire favoritoa. Bera eta etxeko, vamos. Familian ere badituzu zesta zaleak, zesta puntistak? Claro, ni zesti gustatzen jat lehen guzu bi daukarazelako Jose Miguel eta Ibai Erkiaga, mozu bat hamen dibiziari. Horrek beti izan dira zesta puntista Miamin eta Danian ibili zirean, eube bertan egon nintzen eurakin, eta nik uste dut horregaitxik zestia gustatzen jatela asko. Eta gaur ambienteak giroak txunditu zaitu, ez da? Baina dago ambiente bat, hona etorri behar da beti. Astelenero. Urrengo bonua hartuko eta astelenero etorriko na. Ba, entzun etxekoek ere, bonua hartu eta astelenero Gernikan nahi zaituzteko. Eskerrik asko Ana gurekin izatearren. Zeueri, handi bat, esker. Ana Goitia gozatzen ikusten ari denaz eta dagoen giroaz. Eta, giroa ipatu dugu eta olatu hau ahalik eta gehien luzatu beharra dago, eta Gernikari beste pilotaleku batzuen laguntzea ere oso komenigarria da horretarako, eta pilotaleku historikoetako bat, datorren ostiralean berriz ere erabiltzeko moduan izango da. Durangoko Ezkurdi pilotalekua. Bai, hoxe da, fonto edarra, da fonto bat berezixe oso hurbilet ikustezu jokue, nesi dau aurrez aurre ikustie Durangon, telebista mondo ikusko, baina aurrez aurre berezin jautizik dau, eta oso barri ona, Durango barriztu da bela, eta ez da punta partidu ikusuko gule bertan.
Eta, bueno, naiz ni bertan izan, baina zenbait argazki eta ikusi ditut, eta oso itxura erra dago. Bai, hoxe, ikusi dute, frontoie, toldo griseta jarritze, dana barriztu dabe, eta azken baten Durango modoko herri batek mesioan, ez? Bide moduzko fronto bat, ondo barriztute, eta egiz esan, esatzen albiste ona, joko politxe, partido darrak ikusiko guz, bertan. Bost eta 8. Josh! Hai, Jo! Luze etxetok. Solo! Goiko. Atzera. Eta orain hor sartu den moduan sartuta, moztu ere berdin egin zezaken. Eta minbiel nora abiatu etzekiela eta azkenean pasatu egin du. Hori da, bai, ez Iñaki, hori ondo itxen dago. Ez dakizu, hori utzu niet topa itxen dago, ez? Beran joko erien, behitxute ikustezu, edo zein postura barrinetik edo zer aldotzu bota, orduan. Zela dixep, ez dakin orajun eta utzu niet topa itxen. Hori oso meritxu dugu, oso ondo jokatzen dago, oso ondo aprobetxetzen dago gertikeko frontoi Iñaki. Eta dauenako 16 egin de, eta 3 bat bakarrik. Estatistika oso onak Iñaki. Hori ezin izan du. Askian errenditu, han jarri duenari ere eman behartzaio meritua. Bien. No pensaba. Minbielek. 6 eta 9. Hori holan botatzen da benin izate dugu. Atzamar txikitxaz bezakatutza, efektu eskerrera sartzeko atzamar txikitxaz bezakatutza. Je fous les doigts, mais bon. Ouais, un point. Gorrien pilotarekin segituko dute. Yo. Buscaré. Mais non! Gora! Passion, David. Eta pilota asko ari zaizkie gora joaten. Bai, ez da biz, nahitze zakatu, nahitze eta jokutik soslan zartu urdinek, baina asko da biz, asko gundi, bai, atzera bize, bai aurrien. Casino. Voy. Bien. ¡Piensa! Voy, no voy. Ay. Dentro. Rebotea, Goiko eskuinez. Eta pasa. Amaika eta 6. Alikaragarriko pilotaria izaten jarraitzen du. Ez lehen bezain indartsua nahi baduzue, baina oraindik ere. Ondio bada. Oraindik ere bada hor gatza. Eta erakustaldi xida Iñaki, bai, rematetan eta dana. Erakustaldi derra. Eta Katxin Uriarte, Aulestiko pilotarioia, estalari historikoa izan adu orain ondoan Anemuruan Mendiarazek. Ez du aurkezpen handirik behar, Xavier. Katxin Gabon. Opa, Gabon. Zer moduz daude? Gustora, partidu ikusten, giro edarrien. Eta bueno, astelen guztetan moduen, ondo. Zer iruditzen zaizu partida? Bueno, partidu Goikok aldetxu bateraten dau. Eta errez dabil, da bueno, esan lehike berak idala zer ditek, eta bueno, baina behintzete, tanto batzuk onak ikusi hauz, eta pozik. Alduzunero hemen ikusten zaitugu, Gernikan. Nik ateran eban, amengo partidu guztera etorteko, eta enaz danetara etorri, zubertau da San Mamesen partiduren bat, eta baina aldutak guztien etortzen az. Eta zer iruditzen zaizu, zesta badator berriro ere beti gora? Bueno, honek sakakada darra, motzo, ia
ia batetik zue batetik eta bestetik hause montau da, moduen montau, Durengon be zabaldu bida frontoie, eta, bueno, bizten doi gauzie. Inbidia puntu bat ematen aldizu. Eso, edartu zu, gustora, albotik ikusten gustora gotena. Vamos, Esti, Bai, bueno, berroi urtek entzi beti zenten da izango litzake ona, baina ez, albotik edartu ikusten da. Bajarrai dezagun gozatzen, eskerrik asko. Vale, zeueri. Zestaren urrezko aroa bizi izan zuen, Katxinek. Horrek, uste bat, bizi zen da bendanak, egun liburu idazteko besteko izela, ez honek, hile bider entzugu gure sasoko gentiek asko horita entzuten zubakotxien irrikitan jatzeza, zelako identizak eta zelako bakarra izen da, eta hori espetakularra. Eta gero oso kontalari ona da gainera Katxin eta hori, jokatze banimi bai, eta ondo bai, hauen txikli, hori beran ezaugarri izen da. Hori berea du, bai. Hori berea du. Beno, Goiko Etxeak txitxakean bikain egindakoa. Ven, Chino. Venga, libre ahí. Atzera. Etxeto. Buscare, solo. Dos. Formabikoa dik. Horain ere atzelaria lagundu dio. Etxeto ikusi du zein zen Goikoren egoera. Siempre está detrás, pues. Ikuspegi zabalagoa izaten du beti atzelariak. Eta uno más, Iñaki, azken unean esan dio bi. Va a entrar, cuidado, venga, seguimos así. Bai, eta gaur esek izan, gaur oso ondo dabiz, ondo konpenetraute esasun modu bai, Nikolas atzetik Goiko izaten, ikusten da bena, beren ikuste itxik, eta Iñaki erakustaldia ondixen mozen. Bai, hori. Mucho. Por tampoc galdutako bi erresto haiek egindakoetan zenbatutak geneuzkan une batez, haiek kendu ditugu. Sí, fota, lorko! Zarekia, penetan egindakoak. Josh! Ama zazpik Goiko, haiek kenduta ere. Connerie de fotza! Galduak bost, eta, bueno, Katxinek esan du. Goiko nahi duen moduan jokatzen ari da, eta alaxe da partida. Zeharo kontrolatu du, Txetoren laguntza onarekin, baina Zumaiarra izan da partida nondik nora joan behartzuen erabaki duena. Bai, hoxe ez, aginti berak erundau, momentu oro, bai, tantu eitzen, tantu amaitzen, atzera bota, borrokatu, dana, eta beti momentu baten ez dago emon zentzazin horik, kontrolpe ez daudenik edo kontrolik ez daudenik. Erakustaldi xemon dau, eta oso ondo torrikoako gorrixei, maila honetako hori emotie, konfiantzia hartu, eta aurreti datorrezen aurre finaletzako, go guztiz eta konfiantza guztiz sartzeko. Atzera, Etxeto. Amorindegi pasatutako pilota, ongi. Erreboterako utzi behar izan dute Etxetot. Ezin eraman, horretara joan da eramatera bakarrik, baina jatiatuta geratu zaio motz. 9-3. Ez dute oraindik amore eman urdinek. Joko hau irabazteko aldeginak egingo dituzte azken pilotak adar arte. Bai, honek ez die lehenengo dutik partide botatzen da benak. Beti nahitxe aldi euki edo ez euki, honek eguneko egunen jokatuko dabe azkena arte eta euren ezagarri da hori. Eta era horretan partida askorei buelti emotei lortu dabe honek. Ja. Etxeto, ongi izan doa. No! ¡Anima, apurare!
Atzera Minbielek. Erreboteko zulotik, ongi. Ahetzeko atzelari. Moztu, erdi-erdira ordea. Ormabikoa Goikok eta Sarean. Erraz. Amorindegi gaur erakusten ari dena baino errematatzaile hobea da. Donibaren oizunen partida aski dotorea jokatu zuen, orain urrena eman genuenean. Eta aurrelari gustagarria da, gaur ez du askorik esmatzen errematea. Ez da, finibili, ez da, asko bota dauen moduen erremati bota da bierdire, esku-eskutik. Bai hori falta lesinotik badator, eta ez da jokatu erdiken, eta nik uste otorre faktore batzu gara duzela, influidu eraitzenak. Baina, bai, gaurko honetan ez da bera mai emon inundik ino. Amalau eta bederatzi. Goikoren sakea. Xalo artean. Ongi, luzatua eta kendua. Sino. Aire! Mucho! Lleganin! Búscale! ¡Solo! Bien, Iñaki, perdón. Goiko, atzera errabesez, ezker hormari heldu zikoan, pilota zaila sartu du Minbielek. Ierno tarrak. Sino! David, amaika tarditik. Etxeto. Aire, lasai, aire! Mucho! Aire, libre! Mucho! Eratzi terditik. Eskatu eta atzeratu baina gora joan zaio ezker orman. David! 15 eta bederatzi. Joko bat behar zuten. Multzo buru saikatzeko